Gaurko musika zuzenean telebista saioa berezia izango da. Durangoko liburu eta disko azokaren baitan podcast saioa osatu genuen Gerediaga elkartearekin elkarlanean. Bertan autoekoizpena musika izan genuen hizpide eta bertan 3 gonbidatu. Aiola Renteria, Zea Emaiz taldeko kidea, Ekaitz Etxezarreta, Kaleko Urdangak taldeko kidea eta Uxu Estrada, Indabe taldeko kidea. 3rekin batera autoekoizpenaren inguruan arituko ginen solasean. Gaur, gurean autoekoizpena musikan. Etorriak, hemen musika zuzenean, Hamaika Telebista, Durangoko azokarekin elkarlanean antolatu dugun podcast saio honetara. Gaurko gaia izango da autoekoizpena musikan, erabakia edo halabeharra, hortik tirako dugu azkenen urteetan egon den bilakararen ondorioak ikusteko, eta nerekin mai inguruan, Aiola Renteria, Zea Emaiz taldeko abeslaria, Ekaitz Etxezarreta, Kaleko Urdangak taldeko baterijolea, eta Uxu Estrada, Indabe taldeko gitar jolea eta abeslaria. Belaunaldi ezberdinetako 3 lagun, olau, eta ikusiko dugu pixka ze bilakaera izan du musikagintza gurean, ez? Aipatzeko autoekoizpena hori izango da gure jatorria, sustraiak, eta esan dezakegu begiratuta urtengo azokako datuei, argitaratu diren 150 disko berrietatik, kasi 100 autoekoizpenak dira. Gatoz garai batetik non diskoetxeak garrantzi handia zuten diskoak ateratzeko unean, eta gaur egun diskoetxeak indarra galdu duten horretan autoproduzioak irabaz egin du, ez? Batzuk halabeharrez ez dutelako beste aukerarik diskoak ateratzeko, beste batzuk erabakiz, ez? Esperientzia handiena daukana, Aiora, zuzera, 28 urte aipatu duzu, Zea Emaiz sortu zenutenetik, disketxe ezberdinetan aritu zarete denbora guztionetan, ikusi duzue, ze bilakare izan duenez, garai batean, non disketxeek ordaintzen zituzten diskoak, gaur egun arte, kasik disketxeek ere, bilakatu diren beste enpresa gehiago manamientere begiratuta diskogintzara beharren, ez? Egia da, formatu fisikoa galdu dela indarra, digitalak irabazi du, gero sakonduko dugu hortan, baina urteak atzera, kasi 28 urte atzera, disko bat grabatzea diskoetxe batean, ezinbesteko eta importantea zen, ez? Bai, saiatuko naz dena labur egiten, baina urte asko dire, baina saiatuko naz. Euskadi Gazteko, zelen Euskadi Gaztea zen, Euskadi Gazteko maketa lehiak eta irabazten zendunean, segiduan disketxeak etortzen ziren zugana kontratuak eskaintzera. Guk hori, irabazi gendun azaroan eta jaurtarrierako geneukan kontratu bat gor disketxeakin bidizko ateratzeko. Garai horretan ja hasi ziren disko pilo ateratzen eta hasi zan ja pizkatzu berakada, talde batzuk saltzen zuten asko eta beste batzuk ez gendun saltzen ezer. Orduan ja bigarren disko atera behar gendunean ja arazoak hasi ziren ja disketxearekin. Baina lortu gendun bigarren ateratzea, baina bigarrenekin bota egin duten. Eta topau gendun beste bat. Eta aurrengoko disketxean, lehenengokoak dana pagau euskun, bai grabazioa, bai dietak, bai kopiak eta dena, promoa eta dena. Baina bigarren egin gendunean, jardi bana egin gendun. Egin gendun guk pagatu estudioa eta ja, zelanda Gaztelupeko txakekin egin gendun, eta hori pagatu eben kopiak eta promoa eta hori. Bale. Zuen ere funtzionatu, joan ginen beste leku batera, ez geniekien oso ondo zelan egin. Daurrengoko diskoa ja atara gendun oiukakin, baina oiukak ez zuen dirurik jarri, bakarrik zigilua jarri zuen, distribuzioa egiteko ez genekielako nola egin. Orduan guk dena pagatu gendun, diskoa grabazioa, kopiak, promoa, dena pagatu gendun, da eurek zigilua jarri zuten, da diskoa distribuitu. Baina, karo, urrengokoa guk ez gendun horrela egin naiz, guk dana pagatu eta gero royalty bat ikusi miseria bat, dinogu joia azkenean pausuak eraman ginduen, azkenean guk gauzak egitera, baina beti daugen eukan arazo berdina, zala zabaltzearena.
diskoa nola ailegatu jendeari ez bada zuzenekoetan. Orduan urrengoko diskoa Bonbereneakin egin gendun, zeurek gor dizketzearen bitartez egiten zuten diskoak zabaltzearena. Orduan eurekin egin gendun. Baina, karo, azkenean ere gor dizketzearekin lotura bat geneukan, eta baina dena pagatu gendun berdin, baina ez gendun hori egin nahi. Darduan ja, etorri zan, etorri zan era diskoa, saltatu dut Morfina hori izan zan Bonberearekin, eta era diskora heldu ginen. Era diskoan erabaki gendun guk dena egitea, Bonberearekin ere egon ginen, baina ez gendun nahi distribuzioa inork egitea. Zer ikusten gendun zala mierda bat. Eta orduan erabaki gendun diskoa atarako genuela, eta bakarrik salgai egongo zela kontzertuetan. Orduan montau gendun gira bat 10 kontzerturekin, eta diskoan nahi baz, jendeak diskoan nahi bai eban, 10 euroren truke zeukan sarrera eta diskoa. Eta izan dena solaut, dana beteta, pilo ba jende, diskoa, superondo distribuidu egin gendun, baina justo disko horretan negua jondata zegoen. Orduan, negua jondata egonda, badakizu zer gertatu zen, jende asko gana heldu zen, eta izan zen bombazo bat. Orduan, aurreko urteetan ezetza emonoskun distribuzio enpresa horrek deitu zigun distribuzioa egiteko. Narduan hori errastu zigun. Guk baietza ez gara ibiliko arrotasun esaten ez dugu nahi, beharrezkoa da guk taldearekin aurrera jarraitu nahi gendulako. Eta orduan, karo, horregi arrestu zigun, da pasoa definitiboa mon gendun, eta orain guk kontrolatzen dugu dana, guk atara gendun Garden Records dela gure zigilua, eta hortik aurrera ja, guk egiten dugu dana. Hori da gure historia baten laburtuta. Bilakaera ez, azten gara dena ordaintzen disketxeak eta amaitzen du autokoizkoant izaten. Eta orduan esaten duzu, zer gabiz egiten, guazen gu egitera, ez, azkenean, karo, zaila da, bintza garai horretan horrela zen, orain, klaro, ez dakit. Ekaitz ordea, Kaleku Urdangar taldearekin, 15 urteko ibilbidea, zuek zatozte pixkat zuzteuk egin, do yourself filosofiatik, gaur egun T-Recordsen, eta beste hainbat disketxekin daukazu elkarlana, baina zuena da pixka bat zuk zeuk egin, ez, hasieratik. Bai, eta erabakia edo beharra, ez, guk hasieratik, bietatik erabakia izan daik, hasieratik adibidez Kaleko Mobidea irratsaioa aipatu dugulen, ez Infozazpi irratean egiten genuena, eta hori geuk ekoizten genuena, eta geure musikari eta geure estiloari eta eszenari igual lotuta, gure talde igual oso lotuta dagoelako horrenik, ez beti egongo delako lotuta, oi mugimenduari edo Kaskamoz mugimenduari. Eta bai, adibidez fanzine egintzan ere ibiltzen ginen bere garaian, irratsaio egintzan, kontzertuak antolatzen. Pixkat, bai, mundu horretatik. Eta orduan bai, musika taldea sortzea eta erabaki genuenean, hasieratik bagenekien geuk grabatuko genuela, geuk ekoiztuko genitu, geuk egingo genuela guztia, hasieratik hortan hori jakin da, hasi ginen. Eta lehenengo diskoarekin 2011an sortu taldea, 2010an lehenengo diskoa, goratzen naiz, zigilu desberdinak lortzen, edo geu ibili ginela laguntza hori fabrikaziorako, eta diskoa fisikoan ateratzeko, hasieratik viniloa garbi genuen, beta ere viniloa aterako genuela fisikoan. Eta hainbat zigilurekin harremana, kontaktua, eta horrela hasi genuen ibilbidea, dena guk egiten, eta guztua, eta beti jakinda baita ere ez ginela musikatik biziko, beste lanbidatzu ditu, eta genituen eta ditu, eta orduan beti isialdeari edo bintzat geuk nahi genuelako musika egiten, eta hori, bizkat, erabaki eta beharra biak batera, eta gustora, zuk zeuk egin ze horrekin. Izan daiteke horrendik, zuek sortu zinetenean diskoak horrendik saltzen zila fisikoan, gero ez da gutxiago saltzen den honetan, digitalak irabazi du asko gero lekua, baina zuen kasua badago sare badago pina bat hola punkoi mugimenduak dala nahiko publiko fidela eta erosten ditula lanak, eta... Eta horrek ere, esan behar dago, guk geu betianik murgilduta, gustora, eta jarraitzen dugula horregoten da, arro, eta gaina, hori sare polita dela, eta polita bakarrik ez, babestu egiten gaituela. Eta harreman, horregoteak eta lan egiteak eta diskoak ateratzeak eta hor, fantzine egintza, kontzertuak antolatzen, irratsaio egintza horrek, gero horrek ekarri dizkigula harremanak, eta
adibidez, managementak komentatu egin, ez, kanpora joatea, kontzertuak lotzea, estatu batutako zigilu batekin bi disko ateratzeko aukera, hoxea. Gero sartuko horretan, Uxuen Indabe taldearekin, bi disko, debuteko disko txikia, orain dela, urtentan atera den disko berria, esan daiteke, Aiora eta Ekaitz eta ni garela pixkat, aro zarrunogoak, obeintzat formatu fisikoa garrantzi zuen garai horretakoa, zuegia zatoztea aro digitaletik, zuegia belaunaldi zuen belanaldia ja fisikoa hor dago, baina digitala gehien erabiltzen dena. Indabe bezala, ze kezkak eta izan dituzue diskoa garatzeko unean, lehenengo diskoa esan dizke formatu txikian kartoizkoa zen, bigarren aia digipak politean atera duzue, baina imaginen zalantzak ere atera edo ez. Ez pentsa, nik uste hasieratik genekala argi nahi genula diskoa fisikoan atea, batez ere azkeneko disko hau. Maketare baizuk samezela atea genuen nola formatu txikian, kartoizkoan, batez ere hauk hasteak atea genitunean, nahi genulako, digitalean bazion, baina nahi genuen gure inguruan zabaldu, lagunei eman, amari eman, amonari eman, azkenean hori, beste puntua daka ez, fisikoan eukitzak, eta zuk esan bezala diskoa atea genunean, ja hor bai, gehiago landu genuen, nik uste askotan esaten dugu, abestiei bezain beste denbora eskaini geniola diseinu guzti horri, barruko argazkiak, letra nola idatzi, azkenean kariño handia jarri diogu, eta gero hori fisikoan ikusteak asko betetzen gaiture bai, eta nik uste hasieratik genekala garbi, atako genuela formatu fisikoan. Zuen kasuan egin zenuten saiakeraren bat igual disketxetara bialtzeko lana, edo zuzenean zuek ateratzen duten? Ez, zuzenean guk atera genuen, egia datzala izan erabaki konstientea igual ere ez, naturala ateazetza egun, guk egin genuen prozesu guztia, diseinu eta hori izan dizuten guzti hori, eta azkenean naturalki ateatzea dizu, zuk ateatzea ez. Erabakian oso naturala izan zen. Aipatu da gaia, ez, diskoetxe izan dira garai batean, gaur egun management enpresak, baino diskoai bueltatuz, izan daiteke arazo handiena, ez dela kaleratzea disko babezik, eta nola zabaltzen duzun disko hori, ez? Aipatu duzu, maizek kontzertu bira horretan, Kriston Bonbazo izan zen, sarreraekin diskoa opari, eta asko zabaldu zen horregatik, ez? Normalki kontzertu batean manidazoaz, agian erosten duzu edo ez, baina karo, ematen badizute, entzute zu, zabaltzen da, nik batzen naiz biru kontzertura junintzala giro hortan, da biru disko, nituen disko horretakoak. Jendeak bueltatzen zituen, eta ez zuena da, jarri, igual, botila gainean jartzeko nahi dozuna, hau zurea da, danak banatu genituen. Eta agian hori da musikak eta taldea duten arazoa, ez? Zer egin, kantuekin nola zabaldu, musika bendak gero eta gutxiago daude, leheno tabernetan bazen ohitura gehiago diskoa jartzeko salgai, gaur egun galtzen ari den tendentzia bat da. Diskoa ateratzen duzu, kantu xorta ateratzen duzu, sarea hor dago, baina formato fisikoa banatzeko aukera handirik ez dago, eta gero ez da gutxiago, ez? Ez niko inoz da zelan egiten duzuen. Guk ja bidea daukagu eginda, gertatu salako gertatu sana. Arduan ja bide bat daukagu eginda, eta guk distribuzioa egiten dugu. Azkenean digitalean enpresa berdinak egiten dugu, bardin, ez egiten dugu bai fisikoa, eta bai, baina hori azkenean urteen poderioz da, eta lortutako dana beti, baina ez da zuek zelan egiten duzuen. Guk komentatu dena, Koldok, diskoetxo zigilu hori daukagu, eta esan bezala estena leial eta oso leiala den publikoa daukago, eta hori, estena horrek babesten gaitu, sare horrek. Eta dendetara llegatu egiten da? Bale, eta igual digitalki saldutakoa, bale. Digitalki web horreletan, eta bidalita. Azkenean zigiluekin harremana dute, pixkat estena horretako zigiluen artean, erosketak daude online esan duzun bezala, eta kontzertuak eta bar nola ez, baina bintzat guri sare horrek salbatzen gaitu, banaketari dagokionez.
Eta ero Euskal Herrian ere jendeak ezagutzen gaitu, azokan gaude, eta hemen ere Euskal Herrian, estena hortatik kanpoko jendeak ere ezagutzen gaitu, eta lehiala da. Baina horrek salbatzen ditu. Gu azkenan undergroundean mugitu izan gara beti, eta horrek salbatu izan gaitu, horrek babes pilat eman digu, eta ezagunak bihurtu zuen gara. kasuan adibidez, Kale Kurdangaken diskoa lortu daiteke Bartzelonako punko idenda batean. Sarea badago horregoteko, ez? Bai, hori da. Igual musikalki beste zirkuitu batean dagoen jendea zailagoa du, ze hauek bai dutela ja komunitate bat, eta badira garitoak, badira diskoetxea, badira, hola, ez? Musika zuek egiez, tabernetan jarri salgai, ingurupean, Gu ere tabernetan hasi ginen, CD ateratzen genuenean, oraindik tabernak eta hasierako diskoan dago horatzen naiz, geu tabernaz taberna joan, Gipuzkoa, Bizkaia, Euskal Herrian barrena, eta hola hasi ginen, baita ere, esan behar dago. Guk ustet maketa utzi genuen antigoko taberna baten, baina giadazkeneko diskoa ez dago inoen, ez? Ez dago tabernaren baten, ez? Bale, ez. Guk eskura, o kontzertutan, o norbaitek idazte baigu, Internet bidez edo lan ez daukazu ere, Bandcampen, igual... Bandcampen diskoa saltzeko ez. Ez guk dana eskura, igual urrengo pausa izan daiteke zabaltzeko beste modu bat dilatzea, baina hengoz kontzertutan eta zagunei hori. Gehatu eta hori. Ez kuriosoa egiten da, azkenean euskal musika zabaltzen duen enpresa horrek ez ditu azkenean hainbeste gauza zabaltzen, ez? Eta hori oso motz gelitzen da. Ez? Motz de laburre, nahi dut esan. Hemen Durangoko azokan gaudela aprobetxatuz, hori izan daiteke igual Durangoko azokak diskogintzari ematen dion aukera ona, ez? Kontaktu zuzena jendearekin, ezagutu zein den zure publikoa, bado jende bat interesaban gauza berriak ezagutzeko, gure estandean asko ikusten dugun gauza bada, jendea etortzen da, eta askoren kezka da, nola lortu disko hauek urtean zehar. Claro, eski hori da. Eta hor dago kezka handiena, ez? Badago, igual, egin beharko duzu, ja que estaz, musika zuzenean daukazula hemen estana, igual... Urte osoko digiestana. Bai, ez? Eta horretan banatu. Bai. Por tirar. Diskoa lortza erraza da, kontzertuetara joan eta erosi hori... Bai, baina askotan ez da hain erraza, ez? Eta onda, azkenean, pena emoten du sare bat berez badago. Eta ez daude denda askorik ere, orain elkarreko denda batera zoaz, da daude lau disko eta rotulkiak beste FNACen eta beste dendatan moduen ez. Barregaitik dinot, normalena izango zala, azkenean aukera izatea horrek lekuetara heltzeko. Era errez baten, ez? Hori izango zen, hori nola egin. Bai, la pregunta del millón esaten da. Bai, la pregunta del millón, bai. Argi dago formato fisikoa ere balora galdu duela, jende askorentzako CD-a ez da erakargarria. Viniloak gora egin dute zentzu batean, ez izugarri esaten den bezala. Ez moten du dagoela, danok egin dugu, vinilo atera, baina ez da... Baina askotan komentatu ez, papelak hor jarraitzen du, liburuetan. Bai. Formatu batzuk desagertzen juk, etzeka zatik, hola... Azkenean digitalak emoten duen aukera hain handia da, azkenean dana daukazu eskura. Dana nahi duzun momentuan... Elektroniko horiek eta ez? Ja, baina ezberdina da, niretzako pantailan irakurtze asko kostatzen zait. Eta orduan errezago egiten zait paperean. Baina musika entzutea izatea hasi, zer nahi dut orain, ez dakit. Tambuleko ez dakiz ere entzun eta aukera daukazu, ez? Arroan ragatik digitalak dauka rollo bat, engantzatu egiten duena, bintzat niri... Egia da, musikak gintzan, digitala gaiendu dela erabat formato fisiko hori eta liburu gintzan ari ez, e-booka eta olakoak, mugitzen dira, erabiltzen dira, baina oraindik mantentzen du. Eta viniloaren gaia atera dut, jendeak igual estimatzen duela, vinilo diseinu aldetik eta zainketa hori egin duna usurrek. Agartu duten lan Indaberen diskoa, oso polita dago barnetik, kristo lana dago hor, eta vinilo der batean ikusten matizu beste balore bat, ez? Eta gara mundua ere zedaren kontra dago, ordena horrek ez dute zederik kotxeak ez daukate zer, bai. Bizi gara aro batean dena oso azkar dola eta ikusten dut ere azkarrago jungo dela, ez? Azkeneko 10 urtean egondan bilaka ere izugarria da, ez? Norpentsako luke orain dela 15 urte
digitala izango zala jaunda jabe, ez? Bai. Gure garaian MySpace erabiltzen zenean, eta Bai. kriston herramienta Zen la bomba. Bai. Nik ere zautu. Zentzu horretan aipatu dugu, ez, digitala, ez? Azkenean, bueno, diskoak emati du margen bat, kopiak egiten dituzu, margen bat badago, benta direkta, daude Euskal Herriko entxegu lokal guztiak kajaz beteta CD-enak, baina, bueno, asalmentak hor daude, ez? Eta zentzu horretan, digitalak ematen dizuna da iristea leku askotara, baina aipatu duzun bezala, zeren mundu batean, mundu asko daudela horren barnean, ez? Galdu da pixkate referentzia lokalak, ez? Leno, bere garaian esan daiteke, zure mundua zela zure ingurua, zure ikastolako lagunak, unibertsitateak gero, eta antolatzen, eta entzuten zenuen musika, zan zure auzoko taldeenak, eta zure... Danak zeukan orden bat. Eta kontzertuetan juten zinenean, beste talde bat ezagutzen zen ditun, eta guzti hori, eta bain klik batean erizara entzuten Txekoslovakiako estena, eta ez dakizu zer pertsonali den zure etxazpian, ez? Zentzu horretan... Oro referentzia falta gure gizartean badagoela, ez? Referentziak galtzen ari da gertukoak, hori, sare hori, beste sare bat, ez? Zentzu horretan hor ikusten dizue aukera bat zabaltzeko aipatu duna joara, ez? Bardo igual plataforma bat, non Euskal Herriko musika gintza izangoen leku bat, eta eskuratu dezakezu gurean bezala aurten azokan, behar da igual plataforma bat, jendeak ezagutu nahi duen euskal musika, euskara dut ere. Dana batzeko, ez? Badok bezalako errementak, ez? Gain berritzen ari diren honetan, orako gauzak, bai laguntzen dutela sare bat erekitzea gure. Adiz gure estanda jende asko dator galdetzen taldeen inguruan, eta ze talde diren, eta zein da talde honen antzekoak, eta hor baduzu referentzi bat, ezin dezu den orosi noski, nire... Bueno, Pablo Cabezas basara. Hori da. Eskerrak Pablo Cabeza eta beste hainbat jenderi indako lanagatik bete ere. Eta hor badago, ez, falta bat, nola egin, nola lortu, zabaltzeko inguruan, ez? Aiorak, zuek saiatu zarete talde askorekin eskuba botatzen ere, zuen aurretik jotzen, eta dira bideakola taldeak sostengatzeko eta laguntzeko, ez? Agia esan ez dakit oso ondo zelan egin aldan. Ez dut planteatu ere, azkenean pasatzen dana musikan ibiltzen garen ez gure diskoak sortzen, bueno, abestiak sortzen, ensaiatzen, kontzertuak egiten eta diskoak egiten, osea, diskoak ere disko bihurtzen, ez? Orduan gaude lan pilo batekin eta hortik aparte, lan baten, azkenean daukagulako mania bat da egunero jan behar dugula eta orduan behar dugu hori eta orduan karo, oso zaila da astea eta astea pentsatzen benetan zer ari dan gertatzen zure inguruan. Ez niri gertatzen zait, ni nago saturatuta nire buruakin, taldeakin eta dena, eta egia esan, kostatzen zaidala fijatzea zer dagoen. Bai, nago taldeen inguruan, taldeak ezagutzen ditut, ez dakit euren situazioa ez dakit zein den egia esan. Horregatik galdetu dut, ez dakit nola egiten duzuen, ez? Eta igual hori jarri beharko dena da, mahai gainean jarri, eta danok jakitea eta ikustea da ber zer egin aldan. Ze azkenean izan beharko lan sare bat. Argi dago fisikoa banatzea denda batetik bestera, que tampoko dala oso erabilgarria, ez? Baina bai danak batera izatea heltzea leku batera, dituzunak kontatu zuzena taldeekin, CD-ak eskatzeko zuzenean, ez? Horrelako zerbait. Karo, nok egiten du. Bide motza hartu enuen, gehiegi pentsatu gabe, zerbaitek bultzatu nau, nas gabe eratu arte, eta bain hemen nago, zera jontan bakarrik, itxoingo nauzun esperoan, geltoki berri honetan. Zuen kasuan badago, ez, gazte berainoaldin artean, saretza badira, kolektiboa sortzen ari da herri askotan, gaztetxein inguruan asko ere, bete paeta bezalako musika zikloak ondarru batean, Hilda Laboa Zuian, badira hola plataforma txikiak sostengatzeko talde interesgarriak eta hasi berriak, eta hor bat dago zirkuitoan, non badago interesa duena jendea montatzeko lako gauzak, ez? Bai, nik uste sortu dela, sortzen nahi dela sare hori, eta esan dezun bete paeta ez da bakarrik zirkuitoa, ezek eta baien zigilloare sortu dute, frazkenan behaien ofizina bihurtu dira, Itaka, Dena, Meixo, nebe dago, malko bat, nik uste sortzen nahi dela gazten artean zirkuito bat, nun
babestegean, laguntzegean, eta azkenan hori ez, saretzen nahi dela bizkat, zuk esan bezala bai, Orioko gaztetxean bai asko itakak eta asko moritzen ditugulako gauzak, asko lantzen dute saretze hori, eta nik usteet, pixkanaka, igual ja diskotatik kanpo, baina zirkuito hori sortzen bada, eta zirkuito hori sortzen nahi da, jendean nik usteet gehiago engantzatzen nahi dela, talde berri hau eta batez ere, igual ez dezu zautzen talde bat, baina badakizu bete paeta bezalako kolektibo batek prestatu badu kontzertu hori zerbait polita izango dela. Eta nik usteet, zerbait pizten nahi dela eta polita dela. Zuen kasuan ekaitz, punko mugimenduan oso ohiko dira jaialdean non 4-5 talde aritzen diren gaualdi berean eta horrek sortzen du ere babes bat taldean artean ez. Bai, gero eta gutxiago ere badituk, esan narazioak, gero eta gutxiago dira kontzertu horiek. 4-5 taldekoak, eta gero eta gehiago direla 2 edo 3 asko jota. Bai, betianik gaztetxeek izan duten garrantzia azpimarratu beharra, igual batzutan ahaztu egite gala gaztetxeekin, baina hor daudela eta hor jarraitzen dutela eta zugai batu bezala. Eta gero bestalde adibidez Durangoko azokaren tortzearen autua bera, la erabakia ere, orain dela gutxi hartu diago guk, estiloko edo estenako talde batzuk juntatu, eta aurreko urtean edo orain dela 2, kaleko doinuak estant horrenpean, juntatu ginela, 5 talde hola igual izenarekin, baina gero beste referentzia pila. Musika zuzenanen hasi ginenok, hor diskoa jartzen da zuei esker. Azkenean musika zuzenan dalako nire ustez guretzat behintzat izan noan lehenengo hortxe, eskaparatea guretzat eta lehenengo aukera. Aukera, behintzat sarrera hor, oazen Durangora eta musika zuzenanek aukera ematen digulako. Pero ja, euk proposatuta, zuek egin barko zenukete, estan bat hartu, eta beste talde batzukin juntatu, eta hor godela 2 urte, esango nikek. Eta hori ere, batasun batetik etorriela, ez gu, zuek zaudete, zea maiz bezala, ez? Gu gaude, kolektibo baten, apean, ez? Baina entzun duzu bezala, jende asko pentsatu zea maiz beti egon dela hor goien, eta jende pila bat eramantura kontzertua beti, baina ikusten zu zei bilbide, ez? Eta azkenean, eskotan ikusten dugu azken emaitza, baina errepide hor du pila bat dago, ensaioa, gaztetxetan jo, orain jarraitzen duzutela jotzen, eta bide luzea dela, ez askotan badiru beti horrela izan dela, eta hor badago... Bai, hori normala da, dau jende bat ezagutzen, klaro, 28 urte, dau jendea bakarrik ezagutzen gaituela, ikusita, edo telebistan, edo ez da gizer, edo... Baina ez, guk bidea eginda daukagu, eta guk egindakoa, eta... Dauki dugu gure momentuak, eta, baina, guk jarraitzen dugu danok ere, lanean eta taldeakin, ez, orduan... Gure kasuan, Durangoko azokan estanda jartzarena musika zuzenean, izan zen taldeen gure inguruko kolektiboko jendea. Hasi zen, nahi du jarri diskoa Durango eta ez dago manerarik. Ez que lehen ez eguan erarik, hori egiteko. Eraikia zeon, disketxe eta editorialentzako, eta gu esan genuen, hartuko gu estan bat, eta jarriko ditugu autoeko izpenak, eta batzen dut, lehenengo urtean jarri ditura 10-15, zea maizen ondoan izan genuela postua. Eta zenbaki bat, disko zenbaki bat euki bizendun, aukera izateko estana jartzeko. Eta orain jartze ditu gazi, lehen urtean 60, aurten 50 disko, aurtengoak denak, eta hor bat dago kezka, gu kontentu gaude egiten ari garen lanekin, baina euskalo urren urtean zer egingo dugunez, eta ni beti gerediak aipatzen dute, beraiekin barko lukera guk egiten dugun lan hori ez bermatu egon nahi duenentzako, gu azkenean jartzen dugu kuota bat estan horreintzeko, talde guztia horreintze dute berdina, eta gero salmentak taldearentzako dira. Eta azkenean, benetan nahi badezu azoka bat izan, non izango da Euskal Herriko musikaren erreflejua, izan barzu irikia eta aukerak eman jendeari, nahiz eta salmentak eskasak izan, ez? Eta izatea baldintza bat, estan bat izatea hor jartzeko, ez? Eta, ingabe izan ziren, bere lehenengo diskorekin gure izan ziren, orain berriro eta hurrengo artean euskalo, igual daukate bere estanda, edo este leku batean, eta bidea egitea da importantea, bidea egiteko ere balia bideak behar dira, ez? Eta hemen gaudenak, errepide asko errotakoa gara, eta azkenean hor dago, ez? Konplizitateak sortu herri, lekuz leku, baina behitu, kontau duzuena, azkenean non badauz sare batzuk sortzen, eta niretzako txulena dara direla zuen zareak, ez gureak.
ulertzen dira, azkenean zuek sortu behar dituzue, ze zuek dakizue ondo ze behar izan daukazuen, laguntza behar baduzue, badakizue, beti talden nagusiagoak egongo garela behar dozuen erako, baina hori da azkenean da zuek egin behar dozuen gauza bat, eta asko posten hau ikustea badagoela mugimendu, eta ez bakarkako mugimendu bat, ez da badago zerbait, jendea ekipoa egiten da bilela, ze hemen ekipoa ez badugu egiten, eta taldetan askotan ikusi da azkenean, bakoitz ibiltzen garela asko gure bolara, azkenean zure burua atpizkatzu bat atera nahian, ez? Eta azkenean horrek gauza guztiak kolektiboan asko hobeto funtzionatzen dute, eta argi dago, bai kontzertuetarako eta bai azkenean diskoan eta bestien mugimendurako. Azuk esan bezala, guretzat hasi ginean, zuk nahezu Durango eratorri eta ez dakizu nola, eta zuen postuan eta zuek dakazuen gertutasuna beti, zuk aukera hori eukitzeko, nik uste talde guztiok asko eskertze gula, eta batez ere hori ez zuk nahezu egon, ez dakizu nola, eta badago pertsona bat lan hori hartuko duguna jongo dalarri, zerri jasotzen diskoak, jarriko ditunak, txandak antolatuko ditu, eta kriston plazerra da, kriston luja, eta nik uste talde guztioko oso eskertu dago dela horrekin. Guretzako plazerra da, batez ari guztien nola azten diren proiektuak, ez? Nik batzen nahi zean maiz bizitza osoa ezagutu dut, taldea eta nola ziren, non zabeten gaur egun, Karekurdangak eta holako taldeak indabe bera, batzen naiz laukotea zinatenean, gero hirukote nola handitzen joan den taldea, proiektuak gero handiagoak agertokian eta bidea egiteko oraindik, ez? Eta hor dago, ez, musikaren magia, izten zaionari, sartzen zaio barrunaino, eta aipatu gona kolektiboena asko ikusten dena da musikatik datozela, ez? Musika dela ardatza, kolektiboien ardatza, eta batez ere zerbait ezberdina plazaratzeko, ez? Bizigaren ere honetan komunikabide asko daude, baina kasi talde berdina daude leku guztietan, ez? Gu abiez, telebista saioan, 11 telebistako saioan saiatzen gara, errealitate ezberdinak, eta egun batean zehan maiz agertuko da, gero indabe, egun batean ingo ditu 2000 bisita eta besteetan 200, baina hori da ez dena errealitatea, ez da dena izartxua eta dena handegarauna, ez? Eta bide horretan garrantzitsua da sarretzea eta guretzako, kriston plazerra da, erbide hartu, gentxugu lokalera jun, zerbeza batzuk hartu, gero egin eta horri biltzea, ez? Bai, hor, banaketa eta komunikabideak beste, lotuta dauden beste bi eremu, ez da? Hori, bakikik, ondo? Amar urte luze, neko eta sobera dira, kolpe batzuk hartuta, zutitzen ikasteko, errealitatea, iluna da garbitzeko, lau akordeko da aterako du, gitarra garraitzeko, berri xantxatzeko. Bai, gureko esan adibidez, esan gu egiten ditugu musika zuzenean saioan, urtean igual 40-50 elkarrizketa eta ez gara iristen disko gintzaren izegarraren puntara, ez? Da nahi eta ezin bat ere, ez? Eta haude superproiektu interesgarriak eta ezin dituzu egin, ez? Eta gu hartu genuen bere garaian erabaki bat, dala oso antikomertziala, dala ez errepikatzea elkarrizketarik. Esan genuen, bueno, daude talde pila, zerratik dugu 2 urtero talde berdinari elkarrizketa, ez? Egin dugu, guazen ematea beste aukera, batzutan azkar egiten ditugu, eta ikusten zuen nola handitzen den taldea, ez da ditxo egiten dugu, ezin da beren diskoa izan genuen buruan egitea, baina zan disko txiki bat, laukantu, eta esan goste egin gaute fijo beste bat hobea, eta guztagoa, eta asmatu genuen, ez? Eta leku, Oindik ez, Bai, eta dira eskaparateak eta hori, eta hoxe. Bueno, etorkizuna zer, non izan daiteke disko gintzaren etorkizuna argi dago, autogestioa dela bide bat, disketxeak egongo dira hor beti, managementen persa bilakatuta gehien bat, ze azkenean gaur egun disketxe gehienak, esan nuke elkarrezik igual, besteak daukate burua jarrita gehiago kontzertuetan. Esko hortik ateratzen da oinde dirua. Eta denak kate bada, ez? Disko ateratzen da, baina interesatzen dena da mugitza gero taldea zuzenean, eta management kanpot dauden taldeak ere bidea ere malkartsuagoa dute egiteko, zuek gestionatzen dituzu zen kontzertuak, ez? Bai, honeako eta txarreako, bai, eta igual beste debate baterako, ez? Komunikabideak eta banaketa, baina bai, dena guk lehen esan bezala zuk zeuk egin,
guk notatzen dizkiagu, dena guk egiten diagu. Bai. Galderaztu zaidak esan berriro bezez, etorkizuna. Etorkizuna, bai. Disko gintzari dagokionez. Nik usteat guk behintzat viniloarekin jarraitzeko autua, eta nik ustez komentatu zunan arabera, gero eta bereziagoa izan behar duela produktu horrek, disko horrek, ez? Diseinua, zer berezia behar duela, azokatik pasatzen baldin mazate, diskoa igual bihurtu da, CD-a bihurtu da, bigarren plano batean, eta ondoko merchandising-a, igual zeagoa da, ez? Ikusgarriagoa. Hori beste debate bada. Hori beste debate. Atze ikusten dituen bufandak, eta kamistak, sudaderak, denetik, lapilla. Eta igual hortik jongo ala ekoizpena fizikoari dagokionez, hori, baina gu behintzat betiko... Bai, hor esan daiteke ere digitalak CD-a hil, o behintzat albo bat utzi duen horretan, ere mertxanak uzten ari da ze askotan kontzertu batean nahi zula taldea lagundu nolabait modu batera edo bestera, eta igual kamiseta erosten duzu edo poltsa bat, eta azkenan diskoak ere, sarean entzungo duzu, eta galtzen ari da ere bere garrantzia, ez? Zue behintzat errepidean jarraitu, ez? Bai, hain helburua da, hurrengo urtean geldialdi txikitxo bat ingo dugu, Erasmusak direla eta hala, baina ordu arte alik eta gehien jo, eta ondo bukatu urtea, eta gero ja, basti berriak idaztea, eta 3. disko baten bila. Eta jora beste, 28 urte ez dakit, baina, maiz, honean dago, gaur egunez. Bai, beste 28 ez dut uste. Egin behar badira, pues se hacen, baina ez dut uste. Ez gure plana da, guk beti egiten duguna da, jarraitu bestiak egin eta grabatu eta atara, kontzertuak egin, disfrutatu eta zer datorren nok daki, baina eske moldatuko gara, beti azkenean musika egiten dugune daukagu behar izan bat, ez daia bestean gana aiegatzea, da guk gure burua asetzea. Orduan egiten dugu eta bilatuko dugu nondik mugitu edo nondik ez mugitu, joango gara aldatzen, honek urteotan aldatzen joan garen modu berdinean, ez? Eta hori da egin beharko duguna, gure musika aurrera ateratzeko, segun nola mugitzen den mundua, gu ere mugituko gara alde batera edo bestera, baina musika egiten jarraituko dugu, ez? Argi dago, salmenta kupurua alde batera utzita, industria alde batera utzita, hemen ikustena da bihotza, hiruen artean, ezautzet dut hiru proiektuak asko, eta ze bihotz jartzen diozuen bakoitza taldeari, eta hor dago koxka nagusia, ez? Nire kaso nahi dezuzke da, azkenean ez dut imaginatzen bizitza bat, zea maiz barik, hori egin barik. Ukitu inok. Azkenean, hori da... egingo genukena lan moduan bizitza estrukturatu baten sartuta, baina ezinezkoa denez, jarraitzen dugu aurrera, azkenean eskez sartuta daukasunean oso zaila da. Beste gauza bat egitea. Eta zeuk esan duzuna, guk adirazi beharra daukegu, eta gero amoldatuko, etorriko gara. Ikusko dugu, eta gero funtzionatzen badu, ondo ez badu funtzionatzen, pues tambien, beste bat egingo dugu. Ez azkenean, da behar izan batetik, ez? Ederki, segi errepidean, gu jungo gara kontzertuetara, gozatuko dugu, eta gora musika zuzenan, eta gora zuzeneko musika, ez? Eskerrik asko, gonbidatzeagatik, hori da. Musika zuzenan egiteagatik, placer bat, kojo. Haupa ekipo. Eskerrik asko.